hodeiak daude itxasoan txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa dardarka. Neguko eguraldia dago eta uda orentxe hasi da, trumoiak sumatzen dira itxasertze honetan. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Eta nago norma txukundu beharra, goitik behera bustia uriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia, tximistak marrazkiak dira kaitzen bakardadean. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean.